Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri Mai, egunon? Egunon, Inigo, ondo egin duzula? Egunon ekipo, ni goiz joan nintzen oera, Ni ere goiz joango nien naizuera gaur gauean, ez dakit zer iruditzen zaizuen, baina ez dut uste gaurko gaua kale horietan ibiltzeko gau ona denik, haizu? Todos los días acaban igual. Esta noche no es para andar por esas calles. Esta noche no es para andar por esas calles. Ondo ekarria Inigo, 5 urte igaro dira Boni joan zenetik. Francisco Javier Hernández Larrea Boni izango itiaz ezaguna rock musikari nafarra izan zen, barrikada talde mitikoaren gitarra jotzaile eta abeslaria izan zena, eta bere lan propio batzuen egia. Taldearen lehen kontzertua Txantrea auzoko plazan eman zuten 82ko apirilaren 18. Urte bat geroago Noche de Rock and Roll albuma plazaratu zuten. Beno, gauaren arriskuei aurre egiteko eguzkia besterik ez dugu behar. Eguzkiaren izpiek indarrez sortzen haute goizean goizateratzen banaiz. Mila milioi irrifar, mila milioi lilura bizitzak izaten baititu maiz. Horregatik naiz ibiltzen edo non bide egiten. Ezarritu argiari gaur goizez badiot kantatzen. 1642an hiltzen Galileo Galilei Toskanako dukerri handian. Galileo matematikaria, fisikaria eta astronoma izan zen, pizkundeko gizona, haren interesa zientziaren eta artearen esparru gehienetara zabaldu zen, musika, literatura eta pinturak besteak beste. Astronomia modernoaren aita, fisika modernoaren aita eta zientziaren aita izena jarri dizkiote. Haren lorpenen artean daude teleskopioaren hobekuntza, behaketa astronomiko ugari, mugimenduaren inguruko lehenengo legea eta Kopernikoren teoria heliozentrikoaren aldeko ikerketak. Kasualitatea dirudi, baina Stephen Hawking egun honetan jaio zen baita ere, imagina aldezakezue Galileo eta Stephen Hawkingen arteko elkarrezketa bat? Ufa! Oh, there's a river that winds on forever. I'm gonna see where it leads. Oh, there's a mountain that no man has mounted. I'm gonna stand on the peak. Out there's a land that time don't command. Wanna be the first to arrive. No time for pondering why I'm wandering on while we both survive. To the ends of the earth, would you follow me? There's a world that was meant for us to see. Stephen William Hawking, 1942an jaio zen Oxforden, hainbat zientzia arlotan egindako ekarpenei esker sari ugari jaso zituen, aipagarrienak 12 honoris causa doktoretza. Haren lanik garrantzitsuenak Roger Penroserekin batera egindakoak erlatibitate orokorraren esparruan espazio denborazko berezitasunei buruzko teoremak izan ziren, zulo beltzek erradiazio igortzen zutela aldarrikatu zuten baita ere, gaur egun Hawkingen erradiazioa bezala ezagutzen dena. Ondo iruditzen bazaizue, espaziora begira jarrai dezakegu. Ilargia ikusi nahi alduzue, edo hobe esan da, ilargi urdin bat, edo Blue Moon. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. 'Blue moon,
prayer for. Los Angelesen hil zen gaurko egunez 2007an Yvonne de Carlo Kanadar estatubatuar aktore, dantzari eta entzuten ari garen abeslaria. 40ko hamarkada eta 50ko hamarkadako Hollywoodeko filmetan antzesteagatik ospetsu egin zen. Eta batez ere The Monster telesailan Lily Monster pertsonaia antzesteagatik. Ba, jarrai ezagun Galileoren teleskopiotik begira. Zeruko izar handinetako bat datorrelako Elvis Presley. Elvis Aaron Presley 1935an jaio zen Tupelon, Mississippin. Historiako musikaririk garrantzitsuenetakotzat hartzen da Presley eta hainbat musikarirentzako inspirazioa izan da. Two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take over my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face. Ez alduzue uste pertsona batzuek galaxiak sortzeko gai direla? Galaxiak sortzeko gai, ez dut ulertzen mai. Uste dut bakidala nola doan hau, Inigo, ezaltzen nuke esango Gerediaga elkartea galaxia bat dela? Bai, izugarrizko galaxia kulturala. Ba horixe, 1937ko gaurko egunez jaio zen Carmen Miranda Zubieta, Gerediaga elkarteko sortzailetako bat. Carmen Miranda kulturekiltzaile aparta izan zen. Leopoldo Zugasa senarrarekin batera zenbait kulturekimen bultzatu zituen. Besteak beste, Gerediaga elkartea, Durangoko Kurtziaga ikastola eta Labaiburu fundazioa. Esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan bidai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Aizue, basaten dute inkek behatoki astronomiko bat zutela Machu Picchun, urispiluak erabiliz, eguzkia iargia eta izarrak arretaz aztertu zituzten. 1981ko gaurko egunez, Machu Picchuko santutegi historikoa sortu zen. Bi helburu nagusirekin sortu zuten Machu Picchuko inke gotorlekua babestea, besteak beste Kapak Ñanek inken bidea lotutako aztarnategi arkeologikoen multzoa, eta handeetako arkeologia eta kulturaren beste froga batzuk ere babestea. Eta paisaia ikusgarria kontserbatzea, zaurgarriak edo arriskuan dauden flora eta fauna espezie garrantzitsuen habitat naturala baita. Eta zein da gaurko gonbidatuen konstelazioa? Ba, azteko konstelazio ez asko zikin gizon bat, Sergei Krikalev astronauta. Gainera, literaturako izar handi bat etorriko da, Alain Agirre. Eta hitzen erregina, gure Dorleta Cortázar. Aizu, nik gezurra kontatuko dizkizuet. Ba, niri gezurrek egiazkoenak asko gustatu zaizkit beti. Ba, izue, honekin guztiarekin, goazen? Argi dago unibertsoa infinitua dela. Baina gu hortxe gaude zilborrean. Egunon astronomia zaleo kabenduak 18 ditu eta osteguna da ongi etorri bigarren kafera eta utziazue kontatzen. Izu eta zuk zertan egiten duzu lana? Astrofisikaria naiz. Ni Geminis. Hau benetazko historia bada, Zuekin jaun Andreok Mai Gorostiaga pozo egunon. Garbitu teleskopioa egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia egunon.
Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide, Gorka Santesteban, ari ez da. Gaur bigarren kafeak 1100 eta bigarrena du urtarriak 8 goizak 10 eta 17 minutu. Eta gu hemen 3 gara aurrengo 2 orduak zuekin igarotzeko asmotan. Bai, txatean horrela sartu da, Gorka. Ni, ari ez naiz. Bueno, zorionak, Gorka. Nik ez dakit oso ondo zer suposatzen duen horrek. Baina, datu bezala hortxe horbego bintzat. Entzuleo, goizeko 10:19 minutu eta gure maitemetroa hautsi egin da oraintxe. Gure maitemetroa dago gainezka. Zegorkak idatzi digu, nire super maite dut bat daukat. Maite ditut laguntzen ari zaizkidan lagunak, nire ametsa betetzen laguntzen ari direnak, bai, pixua, etxeko kontuak, une oro aholkuak emanez, bai, prest daude laguntzeko urrengo astean, nire ametsa beteko da, nire etxean, nire espazioa. Jogo naiz kontatzen, Goiuri, zu izango zea, lehena enteratzen. Eskerrik asko. Baina kontuz lurrera izuri gabe, ez duin zerren. Egunon gaztiak diote hemendik txatean, egunon, zer moduz, a ber, gauzat esango dizuet, nik Mairen eta Goiuriren ahotsa aztertu beharko banu eta pixkate ahots metroan jarri, ni ondo eta zuek esango nuke. Ze Mai eta Goiuri oraindik osasun borrokan dabiltza, osasunarekin borrokan dabiltza. Sano nao, baina egia da pixka hartuta da. Hoi da txarraken duta ondo esatea bezala, Horia. Ni nao oso ondo nao, ez daria gaizki, oso ondo nao. Ni nago oso ondo, baina bi erdi gaixo zinguratu. Baina, ber, begira zeirriparra ekarrieta, ez dira zu ezer esan. Hori ze begira da polita eta izdiratu daukat, eta ez duzu ezer esan. Igual beti fijatzen gara horta. Barkatu Maie. Hobeto jarri zeit, ahotsa eta guztia. Barkatu Maie, baina zure begiek ere badute pixkat zure ahotsaren isla, Emozionatuta nalako. Bueno, ni emozionatu naiz Gorkaren mezuarekin, ez dizuet ukatuko, ze gauzak, baina, oso politerio ditu zeit. Joño, eharra dantza diote mendik, egia san gaur dantza egin dugu oso sendo, Akaso ahotsa konpentsatzeko hemen Goiuri eta Mai topera saiatu dira eta horrek berera egin izan du. Goiuriren poseak lo más. Diba bat naiz. Goiuri eske da la leche, Beyoncé. Euskal Beyoncé, falta zen hor, Euskal Beyoncé, ze Beyoncé da. Zuzara, Euskal Beyoncé. Hori, bueno, Andoni Mutiloak zuten du bera dela, Euskal Beyoncé. Andoni Mutiloak omen esan zigun, baietz, onartzen zuela elkarbanatzea tronua. Hori egia da. Mutiloa, katxarro! Eta bide batez, katxarro hori erabilita, hemen, zita bibliografikoa egin bar badira, Joxein Etxeberria, katxarro! Gure maiteutak elkarran nahi dizkizuegu entzuleo, kurtarriak 8 ditu gaur, eta guk 3 maite dut ekarriko ditugu. Lehenengoa, nik badozkat maite dutak eta maite dut ezak. Ara? Bai? Nik maite duta. Ados, horrela behar dugu. Goazen ba.
Ba begira, azken sortzi behatzi urteetan, beti urtarria pasata, beti irrikitan, gabonak pasata arkatu urtarrien, beti irrikitan hau sorpresa bat ezagutzeko edo batez ere izen bat ezagutu arte. Iurretako liburutegia bakizue urtero antolatzen dula, egiten du, Eskerroneko jardunaldi literarioak, baldakizue zein da aurtengoa. Gogoratu pasaden urtean Maria Zunlanda, egondakoak izan ziren bai Astrid Lindgren, Joseba Sarreneidia, Lewis Carroll, itzen genuen hori buruz, aurtengoa da Roald Dahl. Eta nik izugarri maite dut, bai Roald Dahl, izugarri maite dut baita ere Iurretako liburutegia. Hurrengo ostegunen itzengo dugu arduradun batekin, gehiago jakiteko ekimen honi buruz eta, baina maite zaituztet gora Eskerroneko jardunaldi literario hauek, eta maite zaituzte, Iurretako liburutegi arduradun guztiok eta antolatzaile guztiei. Goiorita zure maite duta? Ba, nire maite duta da horrela goizen esnatu, mugikorra hartu eta irakurtzen duzunean albiste bat, burua hankazgora jartzen dizuna. Bat, harritu egiten zaituena. Eta horixe gertatu zaitu gaur goizean, ikusi dudanean, Donald Trump orain ezkertiarra dela. Donald Trump ezkertiarra da. Bueno. Marxista. Claro, eskarrituta nauka Trump igual da gehiago honek. Anarkosindikalista. Zer ikusten dut Trump joan dela azkeneko hilabetetan eskubiruntz, pixkanaka, horrela kriston buelta mandola eta orain galduta dagoela. Hombre, orain agertuko dira neoliberalak hemen esaten, karo, eske muturrak elkarrikutzen dute, eta horrelako esaldiak. Kontua da, Trumpek esan duela, zein da amets Amerikarra, ez? Pelikuletan hainbeste agertzen den The American Dream. Hori. Txalet bat. Horixe. Bai? Etxe bat. Bai, horixe da. Bai, horra visualizatu dut, bai, ondo. Familia bat eta etxe bat. Bai, ondo irudikatu duzu, bai. Ados. Eta orduan, Trumpek esan du, Bidenen eta aurreko administrazioaren akatzen ondorioz, Amerikar askok, Amerikarrak esaten du baina estatu batu askok ezin dutela etxea erosi. Eta orduan zerbait egin behar dela horrekin. Ojo, etxebizitzaren auzia hor lehen lerroan. Eta orduan esan du, debekatu egingo diela enpresa handiei etxeak erostea. Beak esan du, single family homes, etxeak erostea, ze bere hitzetan etxeak izan behar dute herritarrentzako eta ez korporazio handientzako. Eta hau, ez dator bat, orain arteko bere ideologiarekin, ez dator bat, bere erabaki eta bere ekonomiari buruzko ikuspuntuarekin, ez dator bat, baina bapatean nun gobernu progresista bati eskatzen dizkiogun eskakizunak hartu eta proposatu duen lege bat, ze hau, etxe bizitzaren auzian, hortxe buru belarri dabilen jendeak proposatzen duen gauzetako bat da, ez? Zer egin daiteke, Euskal Herrian adiez etxe bizitzen prezioa jaisteko, edo espekulazioari amaiera emateko, egian, batzuk proposatzen dute, zuk etxe bat erosteko izan behar duzula pertsona fisiko bat, ez? Ezin duzula enpresa bat izan, eta horrela, oinarrian. Egoak mozten dizkiozula, atzereko kapitalak ezin dituela etxeak erosi. Adibidez, hori. Eta baino, hori esaten duzu, eta zera bat, extremista bat, edo. Radikala zara inigo. Azken finean, etxe txuria, babes ofizialeko etxea da, ez? Gauza bat esango dizuet. Trumpek hau esan duela, eta ja merkatuan eragina izan duela, berak aipatutako hau. Hemen hitz egin genuen behin Blackstone
funts putre enpresari buruz, egizu zer gertatu den Trumpek hau esan eta ordu gutxitara? Blackstonen akzioak 9% jetxi egin direla. Trump ari da orain, berak betidanik sustatu duen ereduaren aurka egiten. Eta egia esan, begiratu ari izan dut, hasiera baten irakurri duenean, ea txantxetako post bat zen, ea inuxenten eguna zen, ze badakizue Euskal Herrian eta Estatu Batuetan ez dela egun bera izaten, baina ez, antoen ez, Trumpek etxe bizitzaren arazoak konpontuko ditu. Eske oraindik etorriko da fatxaren bat. Esatea, etxe bizitzaren arazoa fatxek konponduko dutela. Bai. Horrela, eta zure eta lur nago, eta ordan, hauek arri behar nizuen, nire maite dutetan, argi gara dadila nire maite dute ez dela Trump, Eta ez direla Estatu Batuak, eta ez da berak hartu duen erabakia bere horretan ez, ziur naiz beste zerbait dagoela honen atzean, baino maite dut, horrela, albiste batek harrapatzen zaituenean, eta zangala traba, eratzen zara. Nik zure gaiari lotuta jarraituko dut. Ez dut bat ere maite Trumpek sortu duen gauzen nola esan, zein da hitza, hau igual prestatu zenezakeen. Txabakanerismoa, kutrismoa, pixkat maia galera. Eta ez da kasu honetan Trump izan zuzenean, baina Trumpen estatu idazkari den Marco Rubio agertu da, duela ordu batzuk, atzo, ez dakit estatu batuetan atzo gaur ja pixkan nastu egiten ditut, esaten plan bat dutela Venezuelarentzat. 3 pausoko plan bat. Eta orkestu dituzte 3 planak, edo plan horren 3 pausoak, ez dakit, lehen hezkuntzako 5. mailan ekosistemak zenbat arlo edo zenbat geruza dituzten azaltzen duen ume batek bezalaxe. Larriena ez da, hau. Niri gustatzen zait goizetan kafea hartzea hemendik kanpo. Eta pixkat lanean hastea taberna batean. Da badaude hemen Tolosan gure estudiotik oso gertu, 50 metrotara, goizeko 8 irikita dauden hainbat leku. Eta antxe, 2 telebistak ate zituzten. Eta ikusi dut nola ari ziren infografiaz eta osatzen, hau taldelan abalitz bezala, zure 13 urteko, 11 urteko ikaskideak osatu ditu 3 parrafotxo, Venezuela konpontzeko sistemari buruz, eta badator bestea marrazkitxo batzukin hori osatzera, inteligentzia artifizialari eskatuko dizkio gaur egun ziurrenik, horren inguruko tertuliak, txosten sendorik ez dagoen plan baten inguruan, 3 orduko analisia egiteko preste egongo dira batzuk. Venezuela. Lehenengo, oreka. Ondoren, garapen ekonomiko. Ondoren, demokrazia. Eskerrik asko. Pixkatu horrela ez, eta joder, uste dut ez dela gehiegi eskatzea horrelako garai azaleko batzuetan analisi kritiko minimo bat izatea. Eta iruditu zait, herrialde batean eraso militar bategin 100 gora zibil akatu eta bere presidentea baitu duen herrialde batetan, agertu eta horrelako plan bat dutela azaldu, eta bapatean foko guztia egotea dagoeneko berreskuratze plan horretan, Afganistanen edo Iraken edo bestein bat tokitan dagoeneko ikusi ez bagenu bezala, ez zegoela planik, iruditu zen nahiko arduragabeak kazetaritza ikuspegi batetik. Baina, maite duta ere elkarbanatu nahi nuen, eta maite dut, azken ordu hauetan ikusi ditu dela, batzuk Euskal Herritarrak gainera, baina orokorrean Venezuelan bizi diren pertsonak izan Maduroren jarraitzaile edo izan opositore esaten, ez dela inondik inora ados gertatu denarekin eta Estatu Batuek egin dutenarekin. Eta pentsatuko duzu, hau agerikoa da, ez da? Zein da sorpresa? Sorpresa da, ikusi ditu dela Espainiar estatuko lagunak kritikatzen Venezuelari buruz ari ginen, beraien ustez, espainolitoak, Venezuelaren ahotsa entzun gabe. Eta orduan elkarbanatzen Madrilen, Salamanca auzoan bizi diren venezolarren txorradak. Eta uste dut oso garrantzitsua dela ikustea Venezuelan bertan opositoreek ez dutela, opositoren gehiengoek ez dutela begionez ikusten Estatu Batuek egin duten hau. Eta orduan, zen maila intelektual eskaxarekin ari den inor ospatzen, Estatu Batuek 100 pertsona hil, 100 edo gehiago, hor
kontuak ere agertzen ari dira pixkanaka, eta presidente bat baitu dutela. Oso maila intelektual eskasekoa iruditzen zait analizi guztia, eta posten naiz ikustea bereziki estimatzen ez ditudan Venezuela opositoreek ere ikusten dutela, hau, erabate gaitzitsi beharreko zerbait dela. Eta egia esan, pake puntu bat eman dit, hainbat jenderi ere helarazteko aizue. Zuen Salamanca auzoko lagun venezolarratik aratago, badaude Venezuelan bizi diren venezolarrak, ezkertiarrak ez direnak ere, eta gu bezala pentsatzen dutenak hau astakiri bat izan dela. Ze demonios bizitzen ari garen garai hauetan, badago momentu bat, nun, ez dakite, errealitatek fikzioa gainditzen duen, eta noski, Trumpek egin duena bada, pelikula askotan ikusi duguna, baino haratago doan zerbait, baino jendearen analisi honen inguruan ere askotan, ostras, ulerkaitz egiten zait, eta, hor gertatu dira, ez, nahiko egoera xelebreak, baino, venezuelar batzuk estatu batutan ospatzera atera, eta polizia migratorioak harrapatu izana, eta horrelako kontuak, ez? Paradoxa horietan eta mundu xelebre honetan bizitzea egokitu zaigu. Goizeko 10 eta 33 minutu, ez palin badaukagu maite dut gehiagorik hemendik, hasiko gara, gai berrietan murgiltzen entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizue, irratiak badu bere xarma. Zer esango dizugu guk. Ez dago irratia bezalakorik. Ikerketek ere hala diote, era digital honetan irratiak mediorik fidagarriena izaten jarraitzen duela. Izan ere, hamarkada, ez entretenimendua bermatzeaz gain, informazioa eskuragarri jarri dute. Irratigintza egiten duten eta dugun kazetariek. Beti egia erdigunean jarrita. Baina, hala izan da, beti egia egonda erdigunean. Nire esker beroenak, parekorik ez dekien eroiei, bezarkada ez du bat. Indarretak hemenez altxatzen lautenei, aterpe direnei. Abesti hau nahi datziet eskaini. Denok ezagutzen dugu munduen gerraren afera. Gezur handi bat irrati bidez kontatua. 1938ko urriaren 30ean, CBS-kateko Mercury Theater on the Air saioan, Herbert George Wellsen munduen gerra novelan oinarritutako irrati novela eskaini zuten Orson Welles zuzendari eta esatari zela. Bertan, adierazi zutenez, estralurtarrak New Jerseyko parke batean lurreratu berri ziren. Berez, albistegia fikziozkoa zen, ordubeteko irratsaioaren zati bat baino ez. Baina irratsaioaren hasiera entzunen zuten askok egiatzat jo zituzten esandakoak. Ziur aski, Wellsen proposamena oso berritzailea eta ezustekoa zelako garai hartako irratian. Broadcasting System and its affiliated stations present Orson Welles and the Mercury Theater on the Air in The War of the Worlds by H.G. Wells. Ladies and gentlemen, the director of the Mercury Theater and star of these broadcasts, Orson Welles. We know now that in the early years of the 20th century, this world was being watched closely by intelligences greater than... Baina histori hori askotan kontatu dizuegu. Beraz gaur, irratiko gezur gehiago kontatzera nator. Goazen 50 urte atzera egitera. 1976ko apirilaren batean, Patrick Moore, BBC Radio Biko goizeko saioa egiten ari zen. Gertatzear zegoen fenomeno astronomiko bitxi bati buruz hitz egiten. Azaldu zuenez, goiz hartako 9 eta 47an, Jupiter eta Pluton lurrarekin lerrokatuko ziren eta gravitate efektua eragingo zuten. Planeta osoan nabarituko zena. Moore garai hartako Ingalaterrako astronomorik ezagunena zen eta berak azaldu zuenaren arabera, une horretan,
9:47 salto egiten zutenek, gravitate ezaren sentsazio labur, baina esanguratsu bat nabarituko zuten. Eta zer gertatu zen? Zeu gertatu zela? Jendeak salto egin zuen, bai ala ez? Bai. Ba, noski, jendeak salto egin zuen, eta ondoren zer gertatu zen? Ba, 9 eta 47 bi biziko lineak kolapsatu egin zirela. Entzuleak deika eta deika hasi zirela, gravitatearen murrizketa sentitu zutela kontatuz. Baina dena gezurra zen. Esan zuten, emakume batek deitu zuela, kontatzeko beste 11 lagunekin zegoela, egongela batean, eta ulkiak flotatzen ari zirela. Batetik hamarrera, zenbateko sinesgaitza iruditzen zaizue. Zuk irratia pizten duzu, eta hor daukazu zientzialari ospetsu bat, esanez? Badela Jupiter eta Plutonen kontu batengatik flotatu egingo dugula 9:47 sinesten duzue? Gaur egun ez, baina irratiak garai horretan zuen sinesgarritasuna hainbestekoa zen. Eta nork esan zuen. Eta nork esan zuen hori da, ez da edo zeinek, hau da pertsona, zientzialaria, astronomoa, beste irratsaio askotan parte hartutakoa egiak kontatzen noski, hori gertatu zen jendeak sinestu egin zuela. Hori zen helburua, txantxa bat zen, gerora esan zuten txantxa zela, baina jendeak sinestu egin zuen, eta niri bitxia iruditzen zait, nola ez dakit sugestioagatik den, edo gezurra kontatzeko grinarengatik, edo zerbaiten parte sentitzagatik agian jendeak esaten duen baietz, beraiek sentitu zutela, eta flotatu zutela, eta gravitate ezan abaritu zutela, bitxia da. Batetik hamarrera, gaur egun sinesgaitza iruditzen bazaizue hori, urrengoa, ea zer iruditzen zaizuen. It isn't only in Britain that spring this year has taken everyone by surprise. Here, in the Ticino, on the borders of Switzerland and Italy, the slopes overlooking Lake Lugano have already burst into flower, at least a fortnight earlier than usual. But what, you may ask, has the early and welcome arrival of bees and blossom to do with food? Well, it's simply that the past winter, one of the mildest in living memory, has had its effect in other ways as well. Most important of all, it's resulted in an exceptionally heavy spaghetti crop. The last 2 weeks of March are an anxious time for the spaghetti farmer. There's always the chance of a late frost. Eta 957 zen, eta bibiziko panorama saioan txantxa eder bat bururatu zitzaien. Entzuten ari zareten bezala, entzulei kontatu zieten espagetiaren uzta zoragarria izango zela urte hartan. Espageti zuaitzak oso oparoak zirelako. Ez dakit eguraldiaren gatik, edo ez dakit zeren ondorioz, baina urte hartan sekulako espageti uzta izango genuela. Gezurra hau kontatzeko, 3 minutuko albiste bat osatu zuten. Bertan, Suitzako hegoaldeko Ticino kantoian, negu pasa arin baten ondoren, espageti uzta biltzen agertzen zen familia bat. Espageti biltze jaialdi tradizionalaz ere hitz egin zuten, eta baita espagetien luzera perfektua garatzeko beharrezkoak ziren elementui buruzko eztabaida sortu ere. Estena batzuk London Roadeko St. Albansen pasta foods fabrikan, Hertfordshireen eta Kastainolen Suitzan grabatu zituzten. Nondik jaio zen ideia hau? Saio horretan bazegoen langile bat, eta langile horrek oroitzen zuen nola, bera txikia zenean eskolan, andereño batek ikaslei izaten zieten, hain tuntunak zarete, norbaitek esango balizte, espagetiak zuaitzetan azten direla, sinetxi egingo zenuketela. Eta ideia hori kontatu zion, saioko zuzendariari. Zuzendariak esan zion, tori diru pixka bat, eta osatu sekzio bat. Eta orduan, kazetari honek erabaki zuen Richard Dimbley esatari ospetsu eta errespetatua kontratatzea, guztiari sinesgarritasuna emateko. Horrela, 1957ko apirilean, albiste argitaratu zuten. It isn't only in Britain that spring this year has taken everyone by surprise. Here, in the Ticino, on the borders of Switzerland and Italy, the slopes overlooking Lake Lugano have already burst into flower, at least a fortnight earlier than usual.
But what, you may ask, has the early and welcome arrival of bees and blossoms... Esaten duzenez, 100 lagunek deitu zuten hurrengo egunean. Batzuk historiaren benekotasuna zalantzan jartzeko, baina beste batzuk informazio gehiago eskatzeko espagetien hazkuntzari buruz eta bakoitzak bere etxean beraien zuhaitzak nola landatzeari buruz. Kontuan hartu behar da, hau 50 hamarkada zela, eta garai hartan Ingalaterran espagetiak ez zirela oso ohikoak, ez zirela ezagunak, eta berez, jendeak ere etzekiela oso ondo, espagetiak nondik zetozen, zetzen jaki ezagun bat, ez dakit orain esango balidaten hiri Japoniako fruitu berezi bat nondik datorren, ez dakit patata bezala ateratzen den, edo sagarrak bezala zuaitzetik, antzeko parezido espagetiekin. ...of the vast spaghetti plantations in the Po Valley. For the Swiss, however, it tends to be more of a family affair. Gustatu zaizu albiste hau? Bai? Eta ordaindu duzu irratsaio hau entzuteko tasa? Ze tasa? Irratiko tasa? Duzu ordaindu irratsaio hau entzuteko tasa? Ez? Nola? Baina... entzule piratak gara, baina gu egiten ari gara, guk entzun, baino, entzun ere bai, baina... Orduan txatean, ordaindu duzue gaurko bigarren kafea entzuteko tasa? Ze, entzun ondo, tasa ordaindu egin, berda? Tira ez, txantxada guk ez dizuegu ordainaraziko, baina 1979an Herbeheretako NTS irrati publikoak iragarri zuen ikuskatzaile batzuk hasiko zirela kaleak zeharkatzen eskaner batzuekin ikusteko irrati zergak ordaindu ez zituzten pertsonak. Omen zuten azken puntako teknologia eta kaleetan zehar, eskaner horrekin jakingo zutela zeinek ordaintzen zuen tasa eta zeinek ez, eta egia da esaten dutenez jende asko entzuten zuela modu piratan edo ordaindu gabe, eta orduan jendea beldurtu egin zen. Eta orduan kontatu zuten zer egin behartzen baita detektatua izatea saiesteko. Eta esan zuten modu bakarra zela bakoitzaren irratia aluminiozko paperean biltzea. Eta irratia aluminiozko paperean bildu ezkero, ikuskatzaile horiek ezin zutela detektatu ea irrati tasa ordaindu zenuen ala ez. Eta badakizu ze gertatu zen? Hurrengo egunean, supermerkatu guztietan aluminiozko papera agortu egin zela. Pandemian... komuneko papera bezala. Ipurdiko papera nola. Hoi da, berdina, baino aluminiozko paperarekin irratiak biltzeko. Hori izan zen lehenengo ondorioa, eta bigarren ondorioa nahi gabe izan zen, baino oso jokaldi dotore izan zen, ze gertatu zen hurrengo asteetan? Jendea hasi zela irrati tasa ordaintzen. Txantxetan esan zuten, ez zegoen ikuskatzailerik, noski ez dago horrelako teknologiarik, kaletik ikuskatzaile batek ezin du eskaner batekin jakin zuk tasa hori ordaindu duzun ala ez, baina jendeari hainbesteko beldurra sartu zioten, jendea tasa ordaintzen hasi zela. Oso bitxia iruditu zait eta baita ere pixka bat maltzurra, jendearen beldurrarekin jolastu zutelako Herbeheretako NTS irrati publikoko lankidek. Oh, the line forms on the right, dears. Now that Mackie's back in town. Take it, Satch. Ordaintzearen agian, ez zaizu interesatzen, ez da? Ez dakit irratiak bere denean badarama ez, unibertsaltasuna, doakotasuna. Hori egia da. Bale, eta usainarena? Noizbait pentsatu duzu, irrati guinen bidez, usaia, kontu hori bai, ez da? Noiz aipatu izan dugu, agian gonbidatu batek ekarri digunean pastel zati bat,
edo gure artean ere, maik ekartzen balin badu horrela bere jaki berezi horietakoa, batzutan aipatzen dugu, entzule, ezin duzuen abaritu baino ze usai goxea daukan honek, bueno, antza denez egon dira saiakerak, aizu. Egon dira saiakerak, eta honek izena du Smell-O-Vision. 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 1975 BBCk teknologia berri bat probatu nahi zuen. Aire uinen bidez, usaia ikusle eta entzule guzti transmititzea. Eta dirudienez, ikusle asko jarri ziren BBC-rekin harremanetan, prozesuaren arrakastaren berri emateko. Hau da, kontatu zuten, beraiek, gaurtik aurrera, baietz, irratia usaindu daitekeela, garatu dugula Smell-O-Vision izeneko teknologia, eta han non hasten den jendea deika irratira esateko, nabaritzen dute, bai, orain nire etxean, kafe usaia dago. Nolakoa den jendea, nolakoa den sugestioa edo ze gezurtiak zareten entzuleak, Bizka bat ingo dut, testu ingurua ulertzeko teknologia hau nola garatu zen. Ados. Berez, sortu zuten hau film baten proiekziorako. Berez da, zu filma ikustera joaten zara, eta sistema baten bidez, filmean gertatzen dena usaindu ahal izateko, usaina zabaltzen da zerbait, aromaren bat zerbait zabaltzen dute. Hans Laubek sortu zuen, eta ondo behin soilik erabili da. 1960ko Scent of Mystery filmean. Prozesu horretan, 30 usai desberdin injektatu zituzen zinema areto bateko eserlekuetan, filmaren soinu bandak eztanda egiten zuenean, usaia hortxe ateratzen zen. Aurretik egia da hainbat saiakera eginak zirela, baina saiakera horiek ordea, antzokien jabek egiten zituzen eta ez pelikulako jabek. Hau da, ez da pelikula honek usai hau dauka, baizik eta antzoki honek usai hau dauka, edo horrela. Baina ez zuen arrakastan dirik izan. Batetik, zinema zuzendariek esaten zutelako, arreta galduko zutela ikusleek. Eta orduan, erreparatu beharrean, zuzendariak nahi zuenari, ez? Pelikulan gertatzen ari dena, edo gidoia, edo hemen jarri dugun hau, edo aktore honen espresioa, jendea gongo zela, usainean pentsatzen eta orduan, zuzendariak ez zuten nahi. Ta gainera, antzokien tamaina zela eta oso handiak zirelako, lurrun kantitande handiak askatu behar ziren entzule guztien gana iristeko. Eta horrek esan nahi zuen, botatzen zen lehenengo usaitik bigarrenera etzegola denbora tarte handi edo gehiegirik eta nastu egiten zela usai bat bestearekin, eta orduan sudurrean gerozuk zeneukala sekulako naste borrastea, eta etzela orain pelikulan agertu da ez dakit jatetxe bat eta hemen janari usaia dago, eta orain agertu da komun bat eta komun usaia dago, ez. Egiten zen dena nahastu. Zerron ikusi zuten, nahiko desastrea zela esperimentu hau. Badakizu, nik enekin hau esizitu zenik, baina duela 20 urte, nik 20 nituen, 21, otu zitzaigun 3 lagunei paranda batean, 2 musikariak ginen, bata dantzaria, egingo genuela ikuskizun bat. Gu bueltak genbiltzan kontzeptu batzuekin, eta deitu genion Evolution and Love. Pixkat, inspirazioa gainera izan zen tango argentinar bandeonista baten Evolution and Tango kontzeptua. Ez pixkat, guazen aratago eta handik hartu genuen, eta gainera horrek ematen zigun Evo Love izeneko palindromo bat? Palindromoa. Beti zalantzeko itzen dute. Ez dut inoiz pentsatu. Evo Love. Egia da. Beraz, sortu genuen konpainia bat izena zuena Evo Love, eta ikuskizun bat izena zuena Evolution and Love. Vale. Egin genuen emanaldi bat. Bai. Hortxe geratu zen. Bai. Baina, historiko izan zen. Eta horrela iritsi zen Oiana Maritorena zure bizitzara. Hori da. Iban Garateri esker, lehenago iritsitakoa zela, eta elkarrekin lan eginakoak zirela. Nik ikusi nituen pegatina jarrita lurrean, porque ibiltzen egoen bolobe. Garai hartan asbinenea, puri-purian zegoen eta maitartean. Sortzailetako bat, eta guk, honekin lotuta, guk egin genuen clown intervenzio bat asbinenean, clownez jantzita eta gure batoiekin poltsikoetan, adibidez mandarina zala poltsiko baten, kafe posoak beste poltsiko baten, jolasten genuen usaimenarekin ere. Segi. Nere buruan zegoen usaimenarekin jolastea, eta aretoan usainak jaurtitzea. Baina ze gertatzen zen? Uste dut goiurik etxeetako sistema horretan aipatu duena, akatxo horren arrisko ikusten geniola. Bazeuden tresna batzuk, bazeuden makina batzuk, igual maizuek probatzera itxi zinaten, ez dakit. Kontua da, igual areto txikiago batean,
esentziekin edo beste modu batera lortu daitekela, baino areto handiago batean, eta guk Leidor Antzokien egin nahi genuen, iaia 9 eserleku zituen areto batean, jendea vomitoka jartzeko arriskua ere bagenuela. Horixe, esaten zuten 60 hamarkadan gertatuko zela. Bai, deskartatu genuen. Bai, olioekin edo egin dezakezula, baina nastu Kemakinak egiten dira. edo oholtzetan erabiltzen diren fog machine edo edo laino makina horiekin, horrek daraman likidoan esentzia txertatuta lortu ziteken horrek usai bat eukitzea. Baina lortu zenuten, saiatu zineten? Ez genuen egin, ze iruditu zaigun hori, eskutatik juntzitekela, eta ventilazio falta horretan, igual lortzen genuela sarraski bat, usainak nastuko zirela, eta bar. Eta horregatik gure soluzioa zalain, modu individual batez egiten, poltsikoetan zirela sustantzia horiek, publikoak eskua sartzen zure poltsikoan, eta modu individual batez usaindu beraien eskuak. Baina egia da, eta Bartzelonan goen dela gutxi, bai egin dutela horrelako 5 zentsumenezko antzerkia ditu dutela, eta noiz behinka ateratzen dute horrelako pulverizadoreak edo horrelako zer, baina egia da, igual ordu beteko ikuskizun batean 3 edo 4 aldiz usaimena, porque bestela usaina asko irauten du. Irauten du, nastu egiten dira, ez duzu lortzen nahiko zenuken efektua. Esaten dute, Walt Disneyk berak fantasia filma egin zuenean, txertatu nahi zuela, eta pelikulak izatea usaia, eta orduan gero ez dakitze teknologiarekin lortzea, baina oso garesti omen zen, eta orduan baztertu egin zuen. Orduan, Walt Disneyk egin izan balu, agian mainstreamagoa izango zen hau, edo agian ohitu egingo gineke, baina etzen egin. Kontua da, handik urte batzutara, irratitik BBC-k esan zuela, beraiek lortu zutela, eta irrati ginen bidez, etxeetara iritsiko zela usaia. Eta jendeak deitu zuela, zentralitara esateko baietz ze arrakastatxoa egin duzuen saiakera nik orain nere etxean usaitzen dut zuk kontatzen didazuna. Zergatik gertatuko ote da hori? Jendeak izan nahi duelako lehenengoa teknologia hori probatzen, edo gezurtiak direlako besterik gabe, edo benetan sugestionatuta iruditu zitzaielako usaitzen ari zirela. Uste eta respetu egoela, porque garai batean irratiak esan du, eta hori egia zan, telebistak esan du beste garai baten, eta egia zan, gaur egun interneten ikusi dut, hau egia da. Osea, da, como ez dakit, segun iturria zein den, sinesten dugu. Hori egia da, eta irratiak aipatu dugun bezala, beti izan du sinesagarritasun puntu areagotu batez, eta gaur egun internetekin, eta egiten diren ikerketetan, fidagarriena irratia dela esaten dute, inkestak erantzuten dituzen, pertsona askok eta askok, baina ikusi duzuen bezala, gezur pila bat esan dira, irratiaren historian. Gezur hauek maliziarik gabekoak izan dira, beti txantxetan, jolasteko, entzuleekin, sortzeko, nolabaiteko, harreman polita eta divertigarria, eta izue, nik ekarri nahi nizkizuen gezur hauek, agian beste egun batean telebistako gezurrak kontatuko dizkizuet, bat botako dizuet, 72an Suediako telebista kate nazionalak esan zuen bazetorrela koloreko telebista, ez? Lehen zuri beltzezkoa zela, eta koloreko telebista bazetorrela. Eta orduan, zuk ere zure etxean koloreko telebistan nahi balin bazenuen, telebistari jarri behartzen niola panti bat, media bat, nailonezko media bat jarri, eta orduan gezurretazko fisikari bat joan zen azaltzera zergatik nailonezkoak izateak horrek sortzen duen elektromagnetikoki zerbait, eta orduan kolorea aldatzea lortzen zen, eta antza denez orduan ere jendeak erosi zituen nailonezko mediak, eta hala ere ez zuten lortu telebista koloretan jartzea, eta zuri beltzen ikusten jarraitu behar izan zuten, baina horrelakoak beste egun batean kontatuko dizkizuet, gaur nik geratu nahi nuen espagetiaren zuaitzarekin, gezurretazko ikuskatzaileekin irratiaren tasa ordaintzeko, munduen gerrarekin, eta usaimenaren kontu honekin. Beraz, ze ikasi dugu gaur? Ez fidatu beti guk esaten dugunaz. Batez ere goiurik esaten badu entzure. Ez txintua proba zaki. Igo musika eta horrela bukatuko dugu, azerretxe bingo naiz.
Goizeko 10:57 segituan estudio zentraletara joko dugu azken ordukoaren bila entzuleok, baina horren aurretik oraindik zuekin egongo gara mentxe. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12:00 eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Entzuleok segunduak eguerdiko 11:00 eta bagoaz Bilboko estudiotara, azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidea, antxe dugu eta Itxaso egunon. Kaixo egunon, azken orduko honen baitan kontatu behar dugu Robert Grenier arkeologoa hil dela, alegia San Juan Baleontziaren berreskurapenerako funtsezkoa izan zen arkeologoa. Izan ere itsasontziaren ondoratzelekua Red Bein aurkitu eta aztertu zen bere zuzendaritzapean. Albistearen berri jakitean doluminak adierazi dituzte Albaola itsaskultur faktoriatik eta gogorekarri dute Trois Riviersen, Kanadan jaiotako arkeologo honek ibilbide profesional luzea egin zuela urpeko kultura ondarearen bilaketa, ikerketa eta babes. Europan, Amerikan eta Artikoan egindako indusketetan hartu zuen parte eta 1983 eta 2008 artean John Franklinen ontziak bilatzeko hainbat espedizio zuzendu zituen. Parks Kanadako urpeko arkeologia zerbitzuko burua izan zen eta UNESCO ICOMOS erakundeko urpeko kultura ondarearen babeserako batzorde zientifikoko presidentea. Bere lana hainbat sari garrantzitsurekin aitortu zuten. 2004an Kanadako ordenako ofizial izendatu zuten eta 2010an Grand Diplom izendapena jaso zuen Laval Unibertsitatean. Eta nazioartetik bestelako albiste bat, Gustavo Petro Kolonbiako presidenteak eta Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak asteazken honetan egindako telefono deiak bi herrialdeen arteko tentsio diplomatikoak murriztu dituela esan liteke. Kolonbiako eta Ameriketako Estatu Batuetako gobernuek elkarrizketaren tonu konstruktiboa nabarmendu dute. Yo tenía ahí mi inquietud, me demoré en llegar aquí porque solo antes de llegar aquí se terminó la llamada, eso duró como 1 hora o más. Me dejó hablar, entonces yo traté de no hablar tanto, pero me quedé para arriba. Ordu betez luzatu zen elkarrizketa eta momentuz behintzat ahozko gorakada bati amaiera eman zion, izan ere Trumpek adierazi zuen ondo iruditzen zitzaiola Kolonbian Maduroren harrapaketarekin amaitu zen operazioaren antzekoa egitea. Colombia is very sick too, run by a sick man who likes making cocaine and selling it to the United States, and he's not going to be doing it very long, let me tell you. What does that mean? He's not going to be doing it very long? He's not doing it very long. He has cocaine mills and cocaine factories. He's not going to be doing it very long. So there will be an operation by the U.S. in It sounds good to me. Yeah. Trumpen mehatxuen ondoren subiranotasunaren defentsan ditutako manifestazio batean parte hartu zuen Petrok. Lehen kontaktu honen ostean, Trumpek iragarri du Petrorekin bilduko dela etxe zurian eta adierazi du ere ore handia izan zela Petro presidentearekin hitz egitea hark deitu baitzion narkotrafikoarekin eta bi administrazioen arteko beste desadostasun batzuekin lotutako egoera azaltzeko. Eta hauexek dira azken ordu honetan bildu ditugun albisteak, 12etan eta hortik aurrera ere informazioa
informazioaren ariaren bigarren edizio honetan, izango dugu tartea hauen eta beste askoren berri emateko. Eskerrik asko Itxaso Leon, esan da bezala Eguerdiko 12etan, informazio gehiago Naiz irratian, guk entzuleok aurrera egingo dugu eta Sobietar Batasunera begira jarriko gara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Egun espazioan abandonatuta. Bere herrialdeak existitzeari uzten zion bitartean, hau da Sergei Krikaleben istorioa. Azken hiritar sovietarra izan litekenaren istorioa. Mila 1981ko maiatzaren 18, Krikaleb Baikonurretik aireratzen da, Anatoli Artsebarski eta Helen Sharman Britaniarrarekin batera. Mir estaziora. Misio planifikatua 5 hilabete. Eta egin beharreko lana, konponketak eta eguneratzeak lurretik 200 kilometrora. Dena errutinazkoa zen. Baina espazioan flotatzen ari zela Sobietar Batasuna erortzen hasi zen. 1981ko abuztuan Gorbatxoven aurkako kolpe saiakera batek porrot egin zuen. Azken prozesua abiaraziz. Agintariek krisi ekonomikoaren erdian orbitan jarraitzeko eskatu zioten, beste abisu bat eman arte. Urriaren 4 inor etzen iritsi Krikalebi txanda hartzera. Etzegoen funtsik. Kazakstanek bere subirotasuna aldarrikatu zuen, urriaren 25 eta Baikonurreko kosmodromoan etzegoen jada, Errusiaren kontrolik, Krikaleben itzulera limbo burokratiko batean geratu zen. Bera flotatzen eta bere egoera ere bai. Urte bera, 81 abenduaren 25 Gorbatxovek dimisio eman du. Igitaiaren eta mailuaren banderak Kremlinetik jaisten da. Sobietar Batasuna 15 naziotan zatikatzen da. Leningrado, Krikaleben jaioterriak San Petersburgo izena hartu zuen, eta Krikaleb bera hantxe geratu zen, lurra orbitatzen. Egunero, lurrari 17 bira emanez. Egoera katastrofikoa zen Mirren. Filtrazioak, itzalaldiak, hornidura urriak, Mosku estazioa nasari saltzen saiatu zen, eta, pentsa, Coca-Colarekin sinatu zuen, kosmonautak freskagarriak eraten agerzitezen diruaren truke. Inork etzekien nork zuzentzen zuen programa espaziala. Hilabete beranduago 1989ko martxoaren 25 azkenean, Alemaniak $28 milioi ordaindu zituen. Krikalebek 311 egun eman zituen ondoa jota. Planeatutakoaren bikoitza baino gehiago. 5.000 bira eman zizkion lurrari. Kazetari batek nola sentitzen zen galdetu zionean, ez zen erantzunik izan. Eta horrela Krikaleb, azken sovietar hiritar bezala pasatzen historiara. Gerora urte askotan Roscosmos espazio agentzia rusiararen misio tripulatuen zuzendari izan da. Dagoeneko erretiroa hartuta dago, baina oraindik osasunez eta gazte xamar, 77 urte ditu, konta dezake, Sobietar Batasunetik abiatu zela espaziora eta Errusian lurreratu. Bere herria desagertu egin zela, bera espazioan flotatzen ari zen bitartean. Eta Krikaleben inguruan gehiago jakin nahi bali maduzue, badago, 2017ko pelikula bat, Sergei izenekoa,
Ernesto Daranasek zuzendua, eta baita BBC katearen dokumental sendo bat, La Carrera Espacial izenarekin topa daiteke Googleen nahiko errex. Hau 2005koa da eta kontatzen du xehetasun askorekin, nolako izan zen Krikaleben historio, kosmo historiura. Eta garaiko musikari eta sortzaile ondienetako batari garantzuten, Sostakovich 10. sinfonia mi menorrean, eta Berliner Philharmonikek interpretatuta. Goizeko 11 minutu entzuliok, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Entzuleok, orain bai, goizeko 11 eta 11 minutu, iaia 12 minutu ditugun honetan, bagoaz aurrera egitera. Back
Mirada bat pizteko. Gaurko egunez, duela 10 urte, 2016ko urtarrilaren 8an, euskeraz bizi nahi dugulako ekimena abiatu zuten Donostiako Egia auzoan. Otsailaren 26 bitartean auzoko eragileek euskaraz aritzeko konpromiso hartu zuten, eta otsailaren 26tik martxoaren 4 norbanakoek. Euskaldunen ahalduntze kolektiboa biltzan zuen ekimen hau eredu hartuz anitzeko esperientziak abiatu ditugu gerora, urte guzti hauetan. Mugarria izan zen, erakutsi zigutelako hitz bakoitzak garrantzia zuela. Hitz guztiek, laburrenetik luzeeraino. Eta hitzez asko daki gure hurrengo gonbidatuak. Berrenak liberatzeko bakardadea une bat ezagurtzeko nola hartu arnasa airea falta minera oitu. Esan dut, hitzen inguruan asko dakila gure hurrengo gonbidatuak, baina nola ez den bere lehenengo kafea, ez da bigarrena, ez da hirugarrena ere, ez naiz gehiegi luzatuko aurkezpenean. Ja, esateko, dagoeneko botako diot erronka txiki bat. Ze, prest dago, gurean Dorleta Kortazar, eta galdera bat egin behar diot. Zein den bere hitz gogokoena, baina ezin du berba hitza aipatu. Ze badakigu berba dela benetan, berak hainbeste maite duen hitz hori, baina nahi dut, berba alde batera utzi eta beste hitz bat aukeratu dezan. Egunon, Dorleta Kortazarrelkoz? Zuekin ez da inoiz jakiterik, Beti da sorpresaren bat. Beti sorpresak. Ikusten duzu. Bai. Hola, bote prontuan etorri zait sua. Oh. Sua. Bai. Oh. Baina zuak suntxitu egiten du eta zuk sortu egiten duzu. Niretzako sua da atxeden hartzeko leku bat, goxotasuna ematen duena, etxea. Eta amonaren magala, baserria guzti hori da niretzat sua, indarra, argitasuna. Begira, ze urrin gelditzen zaidan niri suntsitzearen kontzeptua, are gehiago, aurretik jarriko nuke gainera bizi berritzea, ez? Hautsetatik bizi berriak ateratzea, ongarria, noski bada, suntsitzaia ere bada sua, baina bueno, izan daiteke leo naizelako edo ez dakit, baina bai, sua etorri zait bigarren berba gogokoena bezala. Ba, nik jolasonekin jarraituta, Dorletak bere lehen parte hartze honetan aipatu den beste hitz bat aukeratuko dut. Eta da magala. Amona ere, bai, baina magala. Bai, zen magala bada oso amona ere. Bai, ze polita. Nik nire etxeari magala izena jarri dut. Bai, badakit. Eta mudantzalaru maten egin behar dugu, Dorleta. Egia da, baina izo pentsatu dut, baserriek izena dutela, ez? Nire familian behintzat, bi aldezdako baserriek izena daukate, eta nik ez dut baserri, orain ez noa baserri batera bizitzera, etxe batera, pixu batera noa bizitzera, baina pentsatu dut, pixuek ere merezi dutela izena edukitzea, eta magala izena jarri diot. Orduan ni magalanekoa naiz. Goiuri magalanekoa. Magalenekoa. Hori, hemendik aurrera. Bueno, Dorletari... Piskat Maria Magdalena geratzen zaizasun. Ba, hori ez gustatzen, baina magala izanako du nire etxeak. Hori, egin behar genion lehenengo erronka, zela hitzak aukeratzearena, baina beste erronka askotan murgilduta ere ibili da Dorleta, eta ez dakit hitzak aukeratzea baino zailagoa ez ote den liburu bat aukeratzea ia betero, emai? Ba, seguro que zailagoa dela, bai. Baina, bueno, horretarako, ez dakit nik uste dula, Galtzagorri elkartearen plataforma hartzen badegu, eta jakinda urtero, bueno, Galtzagorriko irakurketa mintegian parte hartzen dutenek, Euskal Haur eta Gazte Literaturen argitaratzen dituzten liburu guztiak irakurri, baloratu, eta otaketa bat egiten duztela, eta jakinda, kaso lagungarria dela Dorletarentzako, ez da? Bai, baina niretzako esan aukera paregabea da. Bueno, alde batetik lanagatik, langintzarengatik, baina batez ere pertsonalki plazerrutxa da talde horretan parte hartzea. Zuk esan duzun bezala,
Galtzagorri elkartea ezautzen ez duenarentzat haur eta gazte literaturaren gaia lantzen duen elkarte bat da, profesional ezberdin asko osatzen duguna, eta baditu proiektu pila bat. Eta horietako bat da, irakurketa mintegi bat. Badago talde bat, haur literatura irakurtzen duguna, eta beste talde bat gazte literatura irakurtzen duena. Hilero biltzen gara, eta orduan zuk esan bezala gure helburua da, urte bakoitzean euskeraz argitaratzen den guztia irakurtzea. Eta gero ondoren sailkatu egiten dugu, fitxa batzuk egiten ditugu eta baloratu egiten dugu. Eta gero guzti hori, azkenean Galtzagorrik dituen beste proiektu askotarako oinarri bat izaten da, ez da? Orduan poliki-poliki bagoaz horretan trebatzen, lehengo debekatuta dagoen, talde horretan debekatuta dagoen gauza badala, eta esatea gustatu zaitu edo etzai gustatu. Horrek ez du balio. Irizpide batzuen arabera baloratu behar direlako lan horiek, ezta? Eta orduan, bagoaz poliki-poliki begiak fintzen, zailtzen, eta niretzako, nire lanerako, baina esaten dizuen bezala pertsonalki ere oso interesgarria da ezagutzea zer publikatzen den euskeraz eta horren arabera lantzea. Uste lan hori izango dela zaila eta apasionante aldi berean, ez? Osea, zaila alde batetik esan nahi ze liburuak ez direla sartuko, edo zergatik ez da sartzen hau edo bestea, beti ez dakit presio pixka bat egongo da horren atzean, baina baita ere beste partaideen iritsia entzutea liburu berdina irakurrizkero oso aberasgarria izan daitekeela, ez? Hori da, 25 pertsona gaude gutxi gora bera taldean, orduan liburu bakoitza 2 pertsonek irakurtzen dugu, eta gero hien behin elkartzen gara hori komentatzeko. Orduan oso polita da, batez ere ez dugunean bat egiten gure balorazioan, eta batek esaten duenean altxor badala, eta bestiak putzura botako lukeela liburu berdina, ez? Eta orduan defendatzea eta justifikatzea zergatik batentzat bai, eta bestearentzatez, horrek elikatzen du pila bat eztabaida eta liburuaren irakurketa ere bai, ze azkenean galbai desberdinak ditugu, saiatzen gara modu objektibo batean liburu horiek baloratzen, baina gero ederra da konturatzea beste batzuk zer ikusi dioten liburu berdin horri, eta batzutan zuk ez diozuna erreparatu ere egin, orduan oso solasaldi interesgarriak ematen dira horretan. Esan dezu, balio duela ezagutzeko zer argitaratzen den, baina esaten ari zaren honekin, ezagit burura etorri zait, balio duela zure burua ezagutzeko baita ere. Zergatik gustatu zaizkit niri liburu hauek eta beste hauek ez? Edo zergatik nire albokoari gustatu balin bazaio liburu hau bereziki, ezagit leku askotan gertatzen delako trama niri justu hori etzaitu gustatu, zergatik ez, bakoitzak ez, norberaren burua ezagutzeko ere, baliagarria izan daiteke horrelako ekimen bat. Bai, azkenean hori da, ez da, liburu bat hartzen dugunean, barruan zerbait mugitzen digu horrek, ez da, ordan, hasieran esan dizu edana, gustatu zait gustatu horretaz aratago joan behar gara, ez da. Askotan gure eztabaidarik sakonena izaten da, liburu zain asko daude taldean, eta badaude liburu batzuk, azkar eta zea esan da, marketing hutsa direnak, marketing talde batek sortzen dituenak, ez da? Eta hoiek liburutegietan mailegatzen dira, gehien mailegatzen direnak dira, ez? Horregatik marketing produktu bat direlako, eta balio literarioa ez da hainbeste azpimarratzen, ez? Orduan, zer egin liburu hoiekin, badakigunean, gazte eta aurren gana heltzen direla, gure helburuetako bat badala baita ere, beraiek irakurri dezaten, badakigu horiek irakurtzen direla, baina batzuetan guk bitartekaritza lanak ere egiten ditugunez, importantia da baloratzea pixu literarioa, lan horien pixu literarioa baloratzea, eta eskura jartzea, bestela segurazki aurren gana, edo gurasoen gana, edo bitartekari horien gana iritsiko ez lirakeen liburu horiek. Bueno, eta aitortu behar dugu, aitzaki bat hartu dugula, zuri gonbidatzeko gaur, eta hoxe da, azken egunetan argitaratu duzula zure sare sozialetan edo zure gomendioa, 20 liburuko gomendioa, 25 urtean irakurritakoak, edo gehien gustatu zaizkizuenak, eta izugarri polita iruditu zaigu bai zerrenda, eta bai aitzakia, zurekin berriro hitz egiteko dorleta. Urtero egiten dezu, lehenengo aldia da? Ez dakit, egia esan, urtean zehar banoa komentatzen, irakurtzen ditudan horiek, eta hola, barruan inpaktatu nauten horiek, sare sozialetan
komentatzen ditut, nire helburua zen, liburu bat hilabetero gomendatzea sare sozialetan. Baina, claro, hainbeste irakurtzen dudanez, liburu bat hilabetero zen, pues, novela euskeraz, novela erderaz, hau literatura, albuna, eta orduan ja horre, pixkat estresatu nintzen, hilero bat argitaratu beharrarekin, batez ere, batzutan irakurtzen ditudalako, eta ez direlako azpimarragarriak, ez da? Orduan ja hasi nintzen, jarraitzen dut raola horrekin, liburu bat hilabetero, baina igual botatzen ditut 2 edo 3 edo bat ere ez hilabete baten. Eta egia esan, urtean irakurtzen ditudanak apuntatzen banoa, eta egia da badama dala urte batzuk barkatu, gehien gustatu zaizkidan horiek komentatzen. Baina ez dakitola, bai zerrendak ere egin izan ditut, baina bada tipikoa gara hauetan, ez? Ikusi ditudan 10 filmik onenak, edo 10 serierik onenak, edo 5 edo top 3, eta hasi nintzen zerrenda egiten, ez 5, ez 10, ez 3, eta atea zaizkit, helduetan 20 uste dut, eta aurreta gazte literaturan 22 edo horrela, zergatik mugatuko nahi zenbaki batera, hasi nintzen egiten da, eta hube bai, dana jarriko ditut, eta total, interesatzen zaionari ondo, eta bestela ere bai. Egia esan niri besteek publikatzen dutena irakurtzea saretan asko gustatzen zait, eta hortik asko edaten nik ere, nire jarraitzen dudan jendeak, edo nire lagunek zer irakurtzen duten, niretzako irizpide interesante bada, orduan, norbaiti balio badio nik irakurtzen dudan, eta niri gustatzen zaidana, hortxe doa. Eta batez ere hemen hartzen du lizentzia, Galtzagorriko talde horretan egin ezin dudana, hemen bai sartzen ditut gustatu zaidana, eta punto, ez daukat inori justifikatzen ibili beharrik, orduan, horregatik dago zagarria niretza zerrenda hori egitea. Segurazki entzule, irrikitan daudela, eta batez ere gu irrikitan gaudela zerrenda hori ezagutzeko. Nondik hastek gara, venga? Hasiko gara galdera batetik. Venga, bota, zemen bat liburu iruditzen zaizue zuei publikatu dela 2025an euskaraz. Bota zenbaki bat. Gonbidatuak ezin du erantzun, zebera jakengo du segurazki gutxara, bera. Gustaki banik. Publikatu dituen zehaz mehatzere jakingo duen, hori bai igual. Berak, hoxe. Nik esango dut, 250. Igual pasini. Aurreta gazte, Ez denaiz pasa, orduan, aurreta gazte dio. Nik esango nukela, uste zure zerrendan da, baina 1 rodari eta Alemania. Hori publikatu da, bai, 1 publikatu dira, bai. Bai, badakit, ez dakit. A ber, nik hartuko dut, erreferentzia bezala, Durangoko azoka. Bai. Durangoko azokan, uste dut, azkereko urtean aipatu zutela, 680 nobedade zeudela. Baina, egia daztakit horietatik zema diren liburuak eta zema diren disko gutxigo. Eta ikusentzunezkoa, bai, Durangoko zifrak pixkat nazgarriak dira. Bueno, esan nahi dut, hainbeste publikatzen da, bai, egia da, asko publikatzen dela, eta egia da, Euskal argitarapenen erdia, buruzari naiz, 3 laurdenez esatearren Durangorako pentsatua argitaratzen dela. Bueno, esango izuet gutxi gora bera, aurreta gazte literaturan euskeraz 2025an 250 lan inguru edo publikatu ziren. Hoietatik euskaraz sortua, euskal sortzaileek sortuak, gutxi gora bera eren bat edo. 95 bat liburu sortu dira euskal sortzaileenak euskeraz, eta gainontzekoak ikusten duzu gehienak oraindik ere jarraitzen du izaten itzulpena. Orduan, hemendik dei bat euskal idazle sortzailei, hor badaukagula merkatu bat eta badaukagula esparru bat lan egiteko. Orduan, guzti horietatik aukeratzea zaila da, baina indet zerrendatxo bat. Eta, aurten ikusi duana da, zen normalian ni albunen oso fana naiz, eta gazte literatura ez deta inbeste irakurri, eta aurten lan kontuengatik gehiago irakurri dut, eta kontuatu naiz, beti esaten dugu, edo aurre iritzi hori badago, ez da, gazteentzako ez dago ezer. Eta horregatik jotzen dute batez ere gazteleraz badagoelako zer irakurri, eta ez dakiz ez? Esango nuke aurten bentsa, 2025an, gauza interesante asko argitaratu dela gazteentzako, eta alde horretatik, aukeratxo bat eta leio bat irekitzea, ez da?
Gustatu zaidana, ze horretarako indet zerrenda, Zurtz adibidez, Jolanda Ritarena asko gustatu zait, historia bat, gazte bat, nerabe bat, eta batean bere etxera dator, iaia zautzen ez duen aitonaren anaia, abentura zale bat, motxilarekin, oso gauza gutxirekin bizitzen ohitua dagoena, eta pixkat bien arteko harremana, ez, nola nerabe honek aurkitzen duen figura heldu bat, ez duena epaitzen, eta gainera bere irizpideak eta bere bizitza aurrera eramaten duena, ezta. Beste bat, asko gustatu zaizkit, Alepoko 7 pediatrak adibidez, Xabi Arnal eta Edu Zelaietak argitaratu duten proposamen bat oso arriskutsua iruditzen za, asko arriskatu dutela, baina uste dut asmatu dutela baita ere. Hartu dute realitatetik abiatuta Alepon bai omen zeuden, ez, pediatrak, ez, nola jundiren poliki Palestinan pediatrak desagertzen, eta nola egiten zer egiten zuten pediatra hauek, beraien inguruko aurrengan kolorea eta esperantza mantentzeko oso hunkigarria da, oso modu goxoan kontatuta dago, baina gerrari buruzari gara eta aurrei buruzari gara, eta orduan esan bezala arrisku hartu dute, baina uste dut asmatu dutela ikuspuntuarekin. Iritsi zaigu baita ere Martinaren Amankaik Gazainagaren 3. trilogia bat itxi du. Lehenengo abiapuntuan niri asko gustatu zitzaidan, da uste dut asmatu duela 3. borobiltzen ere bai. Badaude beste lan batzuk azpimarragarriak zerrendan sartu ezarren, Rara adibidez, Agur Karibu, Marian Porcelena, Zurriola Beach Hostel ere, Lur Gaiastegirena, Aurpegiak ere gustatu zait, Amaia Tellerearena, iruditzen zait lan guzti hauek garrantzia handia ematen diotela nerabe edo gaztea erdigunean jartzeari, eta iruditzen zait bagoazela, ez da, nerabeak pertsona moduan tratatzen eta ez infantilizatzen, eta lan horietan uste dut lortu dela hori, talde horretatik nik behintzat horrekin konektatzen dut. Guzti hau hola askarra izan da, gazte literaturan aurkitu dudana. Ez da makala, eta ez da gutxi. Horitako lan batzuk gure bizitzetan, lan bizitzetan esango dugu, ze bigarren kafetik, zuzenan edo zeharka igarotakoak dira, eta batek igaro behartzuen guretik, baina pixka bat atzeratu egin ziren tempoak, Durangoko azokan ezin izan genuelako, gure hurrengo gonbidatua elkarrezketatu, baina nik kontatu behar dut, Dorleta badagoela horrelako kasualitate kosmiko bat, gaur oso kosmiko etorri da Mai Gorostiaga ere, guk gaur euri eta ateriren inguruan hitz egin behar genuen Alain Agirrerekin, eta atzo Mai Gorostiagak esan zigun aizue, biharko, hitz egin dut Dorletarekin, egin du zerrenda bat, eta hortxe zerrenda iriki genuen, eta agertzen den publikazioko lehenengo argazkia euri eta ateri liburuarena zen, eta Dorleta Kortazar, bideo deiaren bestaldean daukagu, eta gurekin Alain Agirre, beraz, Dorleta eta Alain, egunon bioi eta ongi etorri Alain. Eskerrik asko, ze gustora, Dorleta entzuten. Bai, ez da. Penatxo ematen dit gaur horrez egotea, baina beste batean beharko du, kafea hartzen, eta beste batean Alainekin ere bai. Ui, barkatu Alain, mikrofonoz konfonditu nahiz. Bai, mesez, esan behar dut gainera, Dorleta Kortazarren gomendioak osonak direla, niri zuzenean, zen jarraizu Dorletaren lana eta zaletasuna, baina zuzenean bat iritsi zitzaidan, Zarauzko Garoa liburu dendara opari modura, eta behitu Dorleta irakurle taldetara nabile eramaten. Eta uste dut liburu batean kolaboratzaile izan dela, guaindala gutxi. Bai, eta espero dut gehiagotan ere izango dela. Bai. Aizu, Dorleta, niri gertatu zaitazken hilabetetan, zurekin, Josemari Karrererekin eta Mai Gorostiagarekin, bereziki zuek hirurekin gogoratzea, pare bat momentutan. Bata izan zen, azaro hasieran, Jani Rodariren herria bisitatu nuenean, eta joan nintzenaren museora, eta museoko arduradunak azaldu nahi izan zidanean aizu, baina hau da museo bat, nahiko berezia, ze hemen, bazegoen, pedagogo, idazle bat, Jani Rodari izenekoa, eta esan nion, bai,
Alpetako, ez da ize Suitzako edo herri txikitatik natorren zuzenean ona, ze baditut inguruan Jani Rodari horrela odolean txertatu didaten lagun batzuk, eta gainera kontatuko diet hemen egon naizela, da, bueno, emakumeari aurpegi aldatu ditzaion, pasa, biratoria, gauza askota, oso gustora ibili ginen. Eta bigarren aldia zuekin gogoratu nintzela, izan zen Alain Agirreren Eurita Ateri irakurtzen, Durango kazoka baino egun batzuk lehenago, dena aitortzen hasita. Eta momentu honetan gogoratu nintzen zuekin, nik irakurriko dut pasartetxo bat, eta zuk Dorleta datorkizun lehenengo gauza erantzun behar duzu. Noratxenek bizitza ipun bat balitz eta norbaitek irakurriko balu, irakurle horrek seguronik esango luke batere zentzurik gabeko kontakizuna dela. Ez duela, ez hanka ez buru. Protagonistak xira jantzita daramalako burua tapatzeraino, naiz eta bat, aterkipean joan, eta bi, ateri egon. Eta orduan ipuinaren idazleak irakurle horri erantzungo lioke ipuinek ederrenak horrelakoak direla. Zentzurik bakuak eta buruak egon beharko lukeen lekuan hankak izaten dituztela. Edo beste modu batera esan da, buztanaren partez bigarren trompa luzea duten elefanteak lakoak direla ipuinik politenak. Eta hau irakurtzean, nigo gogoratu nintzen zuzenean zuekin Dorleta. Hau da parrafoa, eta zuk esan bar duzu, zer etorri zitzaizun zuri burura parrafori igarotzerakoan? Ez nuke jakingo esaten, orain bai etorri zaiz zerbait zuri entzunda, baina liburu hori niretzako izan zen, bai aia esaldi bakoitzeko eta aldiro barruan xaboi burbuia batek bum, dingo balu ezela, ez, bum, hola, goxo, esan nahi dut ez lerketa moduan, baizik eta harridura komiki batzuk izango balia bezala, ez da, pin, nola datorkizun horrela, hori baina bihotzean sentitzen duen eta gorputzean, ez da. Orain zuri entzun da, etorri zait emozio bat oso xamurra, eta da, historietan dana dala posible. Eta dana posible den lekuetan mundu guztiak dauka kabida, eta kabida dauka kaletik xira jantzita doan pertsona bat, munduan galduta dagoen pertsona bat, Alaineko ondo deskribatu eta leku ematen dio bere liburuetan pertsona hauei, ez da? Eta dana da posible, eta badaude begi batzuk, hori jasotzen dutenak, eta badago magal batzuk esaten duzuna, horri leku egingo diona, eta badago munduan zu bat, horri epeltasuna emango diona, horrekin gelditzen naiz. Ze kontan hori da. Ze hona den, Dorleta Kortazar, egingo dugu, keda izo bat hemen Alain Agirrerekin, eta gaietan neurri librean itzaspertuan aritzeko, baina gaurkoaz pake-pakean utziko zaitugu musia handi bat, gure bigarren kafeko gonbidatuenari. Alaxe izendatu ginen. Musu bana zuei ere, eta penatxoarekin, beti goxo gauden lekuetan agurrezatea beti dalako pena bat, baina urrengo bat egongo dana den esperantzarekin. Musu bana. Dorleta. Den aldatzen da beraz, ez aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak. Dio Ines Osinagak, Miren Amorizak eta ukelele batek bizitza aldatu ziotela. Finean dena aldatzen da. Edo ia dena. Euria dario zeruari eta hori eskerrak ez da aldatzen. Baina bai gu, edo bai zu. Gizabanako bakan izatetik, kolektibitate txiki zein handira. Lagun bat izan daiteke aterpe, eta aterkirik gabe bizitzen lagundu. Euri edo ateri izan da aterkia zabaltzea, izan daiteke krisiaren sintoma. Euri edo ateri liburuko protagonista Nora Atxen ondoen ezagutzen duen pertsona, izango da ere ziurrenik bere idazlea, Alain Agirre edo akaso gehiago ezagutzen du Matik. Entzuleok, Alain Agirrek infusio bat nahi zuen gure pianotik gertu. Eta gu, estimatzen ditugunen gogoak betezaleak gara. Alain Agirre unon eta ongietorri berriro, bigarren kafera.
Ni esker. Ni saiatu nintzen Alaina Agirre piano hori joarazten, baina esan zidan ez da inondik inora ere. Gero saiatu nintzen zeharkako xirularekin eta hola kolabo bat egiten hori ere ezkenuen lortu, baina lortu dugu infusio bat hartzera ona etortzea. Musika jolasak intimidadean. Hemen berba jolasak. Aukatela musikatik doa, niretzat behintzat. Infusioa txantaia zen orduan. Zergatik? Infusioa garriko dizut, baino pianoa jo. Bueno, ez. Gaur goizan joan naiz infusio batzuk erostera, ze iruditu zait gure infusio menua pixkaten murritza zela. Baina benetan? Benetan. Ez dakiten nada zein. Igual aukeratu duzu gure infusion menuan zegoen bat, edo igual aukeratu duzu, nik gaur goizean tentuz eta pentsatuta, beste goza asmatuta, aukeratu danetako bat. Ez dugu jakingo. Ez dugu jakingo? Akaso mikrotik kanpo aitortuko digo Alainek. Bi galdera egingo dizkiogu Alaina Agirreri, edo zein gonbidaturi egiten dizkiogun bi galdera, eta gerora murgilduko gara Euri eta Terin eta besteen bat kontutan. Zuk ingo dizkiozu galdera Goiri? Bai. Bueno, beti zuk egiten dituzu. Betitik hori bat, egiten ditut. Bi galdera egingo dizkizut, zuk bat aukeratu behar duzu erantzuteko. Lehenengo galdera da, etorriko balitz orain zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke edozein, baino etapa bat soilik. Ze etapa aukeratuko zenuke gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, nola gustatuko litzaizuke, nola irudikatzen duzu zure funerala, zure hileta. Beraz, orain, esan bezala aukeratu behar duzu. Edo erantzun zinemarena, edo hiletarena. Biak erantzun ditzakezu, Bai. Nire betiko arazoak. Ez dakit ez dut nire funeralean pentsatu, baina uste dut, Inigo, zuk irakurri duzun esaldi hori Arantziturbek irakurri zidanean irratian, esan nuela, hau nire lapidan ipini behar da. Funerala ez dakit. Baina zerbait badago. Eta zuzendariarena, hemen ere, desordenatuko naiz, tenratuko naiz, uste nun galdetuko zeniala ze zuzendari, nahiko nuke nire bizitza kontatzeko, eta, bide batez hori ere esango dizuet, ez da inoiz posible izango, baina ez dakit Carla Simon, nahiko nuke. Eta Carla Simon bera izanik, uste dut, haurtzaroa aukeratuko nukela. Ze polita. Bai. Baude beste etapa batzuk eta idatzi izan ditut, baina iruditzen zait nahasiago daudela gauzak haurtzaroan, ez direla hain erraz ikusten, nire haurtzaroan, esan nahi dut, eta bera jakingo lukela ipintzen fokua, beste ontzat, ia ikusezinak diren gauza guzti horietan. Gaueko arien Tira ipatu dut Durangoko azokan elkarri ikustekoa ginela, Alaina Agirrek ezin izan zuen etorri jen asko bilizen gaixo garai horietan, baina hemen dugu eta ordurako banuen nik galdera bat, gehiago garatzeko denborarik etzidan eman, ze abisatu zigun eta hortxe geratu zen gure gidoia, baina lehen galdera hori berreskuratu nahi nuen, pixka bat sentsazio hartatik, irakurri berriaren sentsazio hartatik, niri oso liburu terapeutikoa suertatu zitzaidala, bat natorre dorretarekin, oso liburu xamurra ere badela, eta momentu askotan uzkurtzen zaituela hola goxo, baina galdetu nahi nizun, ea irakurleari bezain edo baino gehiago egin zaizun zuri terapeutiko liburu. Alde batetik oso zaila egin zaite, oso, ez dakit, erronka bat izan dago idaztea, ez da? Iruditzen zait beste leku batera eraman hauela testu honek, ze azkenean, nik gehiago sentitzen dut testuak nire honek idatzi baino, evidentemente neuk idazten ditut, ez da? Baina testu bakoitzak eramaten hauela, leku batera, ez da? Eta honekin sumatzen nuen, niretzako berria zan leku batera, iristen ez dakit, baina ibiltzen horrantzari nintzela, lehen ilusio handia indit Jani Rodari aipatu duzuela, zen niretzat, nik nahiko nuke bizi, Jani Rodariren fantasia eta gramatiko horren barruan. Niri batzuetan gatsa egiten zait, noratzen liburuko protagonistari bezala, kanpoko mundu praktiko eta askotan zentzurik bako eta gris honetan bizitzea, ez da? Ordunik behar izaten dut, fantasiaren gramatikan sartu batzuetan sentitzeko bizirik nagoela eta konektatuta, ez da? Eta nik uste apur bat izan zala Rodariren eta behar bada Roaldalen, ez dakit eragina, baina, apur bat dialogatu nuen beraiekin, ez da?
Eta terapeutikoa izan zen idaztea, ez dut idazten duenean ez dut, ez daukat helburu terapeutikorik, ez da? Eta pragmatikorik ere ez, gainera, idaztea oso antipraktikoa egiten zait, askotan, idazten sartzen naizenean, historien barruetan, idazkeraren barruan sartzen naizelako, eta orduan bai, torpea naiz berez, baina orduan bai, farolen kontra gehiagotan egiten dut estropezu, neure buru, ezeren kontra ere oreka galtzen dut etengabe, esan nahi dut desastre bat bihurtzen naizela, ez da, idazten dudanean. Ezin izaten dut mantendu bizitza praktikoa. Orduan ez da ez terapeutikoa helburuz, ez praktikoa, baina bai bihurtzen da nahi gabe, ez da, idaztean niretzat bada, bizitzau digeritzeko modua, eta gramatika fantasioso horretan sartzekoa, eta borrokatzeko ere bai neurri batean. Orduan nahi gabe, bihurtzen zait, zer on egiten diana, laguntzen didalako kanpoko mundu gris horretatik ateratzen, eta beste mundu batean sartzen. Kuriosa, gu klaunean askotan erabiltzen dugu, klauna oso terapeutikoa dela, baina zuk ezen duzu bilatu terapia klaunean, porque orduan galtzen du bere indarra. Orduan sortzen dugunean ezin dugu egin ezer terapeutikoa, bihurtuko da terapeutiko edo ez, baina berak erabakiko du horrek ez sortzaileak. Ze ondo esplikatu duzun, eta uste dut berdina gertatzen zaigula politikotasunarekin. Hau da, iruditzen zait, esaten dugunean novela, edo liburu hau, edo feminista da, edo ez dakize, edo klase sozialaren ikuspuntua agertzeko egin dut edo helburua hori danean askotan galdu egiten da literariotasuna, ez da? Eta terapeutikoa izatearekin berdina gertatzen zait, ez da? Hau da, nire helburua beti da literatura egitea, umetan ere enintzen gai egunerokoak egiteko, ze niretzat egunerokotasuna modu zuzenean transkribatzea oso planoa zan, ez da? Eta konturatzen nintzen, gerora konturatu nintzen, nik behar nuela zuzen ere fikzioaren markoaren barruan, eta hizkera eta idazkera estetiko edo artistiko edo literario batekin idatzi. Orduan, hori, gero bihurtzen da, terapeutikoa, eta noski politikoa da, dana dalako politikoa, eta hor gure poroetatik ateratzen dalako, barruan daramaguna, eta barruan daramatzago ideiak eta sentimenduak, eta hori ikusten da eta sentitzen da, ezta, testuan. Baina uste dut helburua ezin dela izan inoiz hori. Liburu denetan, edo historia guztietan spoilerra egiteko arriskua dago, nik ez dute egin nahi, baina bai galdetu nahi zute azken horriko aitortza, liburua idazten hasitakoan erabakita ote zegoen, edo prozesuan zehar egin beharreko aitortza bazela sentitu zenuen. Iaia amaieran konturatu nintzen, holan izan behar zuela, ipuinak berak esan zidan. De hecho, esango dizut, ipuin hau, ez zala ipuin hau izan behar. Hasi nintzen idazten hau buruan beste zerbait neukala, eta zorionez, endredatu inzan, modu zoragarri batean, eta zorionez esaten dut horrelakoetan nire kasuan behintzat, edo nire esperintzaren arabera, literarioagoa bihurtzen dalako, edo ez dakizelan esan borobilagoa, ez da? Eta nik askotan, abiatzen naiz leku batetik, baina nire testu honenetan edo uste dut galdu egin naizela gero topatu dudan testua topatzeko. Niretzat esplorazioa da idazketa. Ez da horren beste erantzunak eta urrez egindako eskema bat betetzea edo garatzea edo baizik eta hori baso batean sartzea, jakin gabe aterako naizen ere, eta ateratzen naizen esaten, hemen hau, ez da? Esaldi batzuk ekarri ditu ona, eta esaldi horietan lehena, hause, aipatu du, lehen dorletak Hortazarrek, ez dakite, xaboi pompak bezala, plop egiten sentitu zuela, ez, bere gorputza, eta nik enuen hola irudikatu inoiz, baina bat egingo dut, eta niretzat, pompa bat hautsi zen esaldi hau irakurtzerakoan. Biluztasuna zen, euriz busti ondoren sutondoan lehortzea. Gorputzak negar eta neguak ulu egitea. Eta galdetu nahi nizun, ea onartu diozun gorputzari negar egiten eta neguari ulu egiten, edo eta biluztasuna beste modu batera bizitzea egokitzen den. Bai, eta nik uste nire idazketa hortik datorrela, ez da? Danok bezala nabil, jarri, eta dizkiaten bideoietatik ibiltzen, bizirauten saiatzen,
baina, horre ere traketxa naiz, ezta? Eta desbideratzen hau ni idazketakoetik. Eta irakurketak eramaten hau niretzat magikoak diren esperientzia eta lekuetara, ezta? Eta niri sortze zait idazteko beharra, hain zuzen ere, biluzten naizenean, sozializazioak jarri dizkigun gehiegizko kapa, abregu bufanda hoiek entzen ditudanean, eta barrukoa behatzen dudanean, bai. Hemen dena da irian bainoago, esan zion Noratxenek, azelgak orrazten zituen bitartean. Zer da gaur duela 5 urte bainoago? Esango nuke, pertsona batzuek, asko gustatzen zait begiratzea edo ulertzea zelan eragiten duen, sistemak edo gizarteak norbanakoengan, ez da, baina alderantziz ere bai, ez da. Gustatzen zait ikustea gauza handiak gauza txikien barruan esango dugu. Eta asko gustatzen zait, alderantzizkoa esango dizut gaur, gauza txikien barruan dauden gauza handiak. Eta ikusten abil persona batzuk zelan ari diren beraien bizitzak eginez, berformulatzen bastakit laguntasuna edo amatasuna, bizitzeko modua, lan egiteko modua, hau da, azken 5 urteetan igual horrek liluratu nago asko, ez da? Betianik gustatu izan zait, interesatu izan zait, mundua beste modu batean kontatzen duen jendea entzutea. Baina azken 5 urteetan sorte eukidut, bolako batzuk eukiditu dala gertu, eta ikasi izan alizan dudala beraien gandik. Batuko aurrez, naizetanik, zu ikusi gauez, ez garen gu, izateko prestego nahi dut, alabearrez. Eta beste... Zu basta biziten adibidez, nio. Eban abile egiten. Bai? Hori, bai. Elkarrezketen kontzeptua berformulatzen ari zara. Zeuna, eskerrik asko. Azken esaldi badaukat hemen. Zuek izango duzue GPS-a, ez da? Galdetzen zien Noratxenek txakurri. Zure GPS-a? Ez dakit hori galdetzen diot askotan. Horrega biltza, ez da? Beti GPS-en bila, eta aztu iten zaigu, askotan ez dala GPS kontua, edo barruan daukagula, ez da? Nire terapeutak esaten zean, beti, alaine, rekalkulando ruta egin, GPS-ak bezala, ez da? Zerbait ez pasaizu ondo egokitzen, zergatik gelditu horrekin, ez da? Eta esango nuke GPS-en bila nabilela ni, baina onartzen nabilela, ez dudala topako. Orduan, modu bakarra ez dakit dan, baina niretzat behintzat funtzionatzen didana, nahiz eta kostatzen zaidan, dala rekalkulando ruta. Horen kazetari txar batek egingo luke titularra atera. Eta da, onarpena da nire GPS-a. Baina hori ez du esan Alaine Agirrek. Kontrakoa, hori da. Lehen agertu da gai bat, eta izan da zenbat liburu argitaratu diren 2025an, Euskal Herrian eta Euskaraz. Eta nik bota diot, horrela entrevistazio horretik, Alaineri, ea berak, norberak badakien, zenbat argitaratu dituen. Eskezai kontatzea gustatzen, ezin ditut gero eskoletan eta ibiltzen naiz asko, eta ikastoletan, eta hor galdera hori askotan errepikatzen da. Tala ere, oindala urte batzuk ikasi nuen zifra esaten diet, ez dudalako berraktualizatzen, zen nahizu esatean iretzat, ezke betianik nabil idazten. Kaligrafikoki idazten jakin aurretik eren ikuste historioen munduan bizi nintzela gehiago, horregatik daukat farolekin arazoa, horregatik erortzen zizkit baloi asko urpegira, despistatu horregatik naiz, ezta. Orduan, niretzat, ni beti nao, niretzat ez da izan bizitzatik aparte dagoen ekintza artifizioso bat idaztea, niretzat hain izan da naturala idaztea bera eta irakurtzea, ez dakit argitaratu batzuk argitaratu dira, baina idatzita askoz gehiago dauzkat, idatzi barik, baina ez dakit erdi pentsatuta, sentituta beste zenbait, ez dakit ze gustatzen kontatzea bakarreko hiek. Ondo da, nik suposatzen nuen zehazki ere etzen nola jakingo. Sentsazioa da asko izan direla.
oso sortzaile izan zarela, baina uste erantzun duzula, ez? Sortu eroso naturalki sortzen duzula, eta beraz akaso ez dela itolarria sortzen duen zerbait kontrakoa. Hori nik sentitu izan dut gainera, epai bat, ez da, esparru guztietan eta mundu guztiak egiten duen bezala, ez dakitolan esaldi kategorikoa botatzen ditugu, literatur sisteman ere botatzen dira, ez da, eta horietako bat da, kultozko literaturaren aldetik edo atorrena, ez dindala asko idatzi, ez dindala asko publikatu. Nik ez diet begiratzen nireari asko edo gutxi izan den. Urte batzuetan asko argitaratu da, asko idatzi izan dudalako, dana ez da publikatu, eta asko idatzi dut, hain zuzen ere, bizitzarekin estropezu eginda nengoelako, eta beste gauzak gehienak ez ditu dalako egin. Nik ez dit kotxeko karneta gida baimena orain dela gutxi atera nuen, orain dela urte bete edo bi bukatu dut unibertsitatea, ez dakizalan esan, normalean jendeak egiten dituen gauza guzti horiek nik ez ditut egin izan urte askoan, eta orduan idazketan egon naiz, ez da? Beste leku batzuetan ezin izan naizelako egon, nahiko nuen egon alizan. Bueno, ez dute paitu nahi asko gutxi izan den, nik uste bakoitzak dituela bere ritmoak, nire ritmoak orain ere desberdinak dira, eta ez du batak kalidadea ekartzen eta besteak kendu, ez dakit. Zanpatzen zaizkizu, ideiak, idazketak, publikatzeak, elkarbanatzen dute espazio denbora pixka bat. Zanpatzea ez dut sentitu izan, bai, elkarrekin oso lotuda sentitu izan ditut, ez dakit indala 10 bat urte inguru, ez dakit ez da ere zenbat urte ziren gutxi gora bera argitaratu nituen novelak, ez da, sentitzen nituen, bat idatzita gero hain sentitzen nintzen ustuta, dana emanda, esaten nula, 5 urtean ez dut berriz idatziko. Baina etorri egiten zitzaidan, ez da, eta, nik uste, liburu guztiaiek elkarrekiko oso gertu zeudela, dialogo batean bezala, orain beste ritmo batean nabil. Eta ez diot begiratu izan, argitaratzari noiz, orain txebitu dauzkatola pare bat proiektu, eta orain banabil bai, dosifikatzen, eta bai sentitu dut, gehiago dalako behitu, niri idaztea gustatzen zait, idazle izatea ja bakosta egiten zait, eta ikasi dut, ezta? Baina gehiago pentsatzen dut hori, publikatzen danean testu bat, egon beharko naizela, leku batzuetan, modu konkretu batzuetan, eta horrek botatzen hau atzera, esan nahi dut, horrek nekatzen hau gehiago, ezta? Idazteak berak baino. Eta orduan esaten dut, ez da, zela argitalpenak juntatu, ze badakit biziraupen fasean egongo nizela. Azken horriko aitortza horretan, Eurita Aterin esaten duzu badagoela, berriro diot, ez dut spoilerik egin nahi, baina zerbait aldatzen dela idazlean, sortatzen direla hor, dikotomia bat bateratzeko gaitasuna edo, bide hori zabaldu egin dela, bide hori jorratzeko, jarraitzeko gogoa sentitzen duzu, Alaine? Ez dakit oso zer esan. Galdera ulertu da, ez da? Bai, gotzi gara bera, uste dut baki dala nondik nahi duzun, Juan, beti izan dut hori. Nahi eta konturatu barik, bai. Eta luzaroan daramadanean, esan dudana, ez da errepikatzen abil igual, eta ez dakit gainera oso ondo esplikatzen naizen, baina kanpoko mundu edo bizitza praktiko edo bizitza normatibo horretan nabilenean, funtzionatu nahian, alegin handiarekin, berez daukadalako disfuntzionalidade handia, bizimodu neurotipiko eta normatibo hori eramateko, ihartu lez egiten naiz, eta orduan, eta gertukoek beti esan diate, zu ezin zara honi idatzi barik. Igual argitaratu barik bai, eta noizbait susto hartuta ies egin nahi izan diot argitaratzeari eta, baina ezin nahi zagon idatzi barik eta hori gila da. Eta liburu hau ere hortik sortu zen, urte pare, urteak neramatzen idatzi barik, Karena aterazenetik edo, 2 urte, eta hori, karrera egiten, eta unibertsitatean erabili behar den hizkuntza plano hori erabiltzen zeinak oso, urduri jartzen hauen, zein dalako hor metaforarik sartu, eta berba jolasekin, eta nik uste orduan izan zala hau nire salida de emergencia, bai, aterpea, bai. Karenak oraindik du oihartzuna, oraindik agertzen da, Karena zure bizitzan, zure saretan, zure pixatzen du horrek, ematen du bakea, gustora jasotzen duzu?
Ez, liburu horrek ez dut pixuri sentitzen, bai aurreko liburuekin, eta konturatu naiz, gehiago izan dela kanpotik, gutxi batzuek, ze beste batzuek asko eskertu dituzte odol mamituak eleberria adibidez, edo Isailda, edo bi aldiz erditu zinen nita sama, baina liburu hoiekiko nik badaukat hor begirada bat maite gorrotozkoa, askotan hobeto esan da gorrotozkoa dana, ezta? Eta kosta egiten zait gehiago hoiekin konektatzea. Gero denbora kontuare bada, ezta? Karena, kamisoi zurizetazkoa, indala, karena bereziki, indala gutxikoa da, eta enago hor, baina hala ere, gustora jasotzen dut, bai. Nik beti gustora jasotzen dut ikusten dudanean irakurlek, ze gainera egia da, nire liburuekin gertatzen da zer konturatu nahi zen, edo esan izan diatena ez dana oso ohikoa, eta da, askok irakurtza dituzte, eta beste barik irakurreko dituzte, eta aurreren dute, eta baina badaude irakurle batzuk modu berezi batean sentitzen dituztenak nire liburuak, ez da? Seguruenik irakurle horiek ere intentsoak direlako, edo munduan eta bizitzan kabitu ezin da daudelako, ez da? Eta hori magikoa izaten da. Usten duzunean, zelan sartudan liburu bat, persona baten gorputzean, bizitzan, pentsamenduetan, ez dakit, magikoa eta marabillosoa iruditzen zait. Oso kurioso iruditzen zait, kontzeptu hori ez nago hor, ez dakit, askotan sortzailek, ez dakit, produktuan, prozesuan zaudenean hor zaude, bestela ezin dela sortu. Nik guain ezin dut sortu, guain dela 10 urteko zerbait, hor ez banago, ez? Bai, eta niz eta nik sinisten dute, idatzi ditzakegula bizi izan ez ditugun historiak, baina kontua da hor gaudela, gorputzez, eta emozionalki, ez da? Eta estiloetan ere askotan, ez da? Ez dakit ikusten da idazle baten obran, adibidez, bere ibilbideko zenbait liburu, ez da? Leku, ez dakit emozional, linguistiko, korporal, diskursibo beretik sortu direla, ez da? Eta hori dan ikusten, bai. Entzuleok, minutu bat eguerdeko 12etarako, Alain Agirrek erabaki du musika esperimentuak intimitaten egiten direla, eta horregatik gure piano zahar horretan aritu den pianista handienetako bat, Mikel Azpiroren Isla kantoa baliatu dugu. Azken minutuetan gurekin kafeat infusioa hartzen aritzeko. Alain Agirren mila esker, eta nahi duzun arte, egingo ditugu esperimentu horiek mikrotik kanpo beraz. Benetan, zego hori. Entzuleok eta gu bagoaz, baina bihar bagatoz Mai Gorostiaga pozo datorren osteguner arte. Opari bat horrelako programa, plazer bat. Goiuri ez Eizarandiak bihar abandonatu egiten gaitu. Bai, bihar ez nago. Baina lasai, ondo inguratuta egongo gara hemen, Eneko Iturbe eta Oiana Maritorenarekin, eta goizeko 10:05 plazer baduzu hartuko dugu elkarrekin kafia. Informazioaren txanda oraintxe Naiz Irratian. Bihar arte musuak, agur! Keep calm and bigarren kafea.